aitak esaten zuen, saregilea ginala, medikoa bezala, arrantzalientzat. Gu gabe, sariak asko puskatzen zian. Irati Azkue, Eusko Ikaskuntzako kidea, egunon. Kaixo egunon, emakumeak Blai 22 minutuko film lapurra, Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Sarea jaso zuena 2021. Horixe da, hori buruz ari gara hitz egiten, bertan azaltzen da Ane Miren Miraiez, eta dokumental horren egilea da Ane Zulaika. Ane, egunon. Kaixo egunon. Zer moduz? Oso ondo. Zer sentitu duzu? Bai, zer sentitu duzu orain zure lanari buruz horrelako gauzak entzutean, eta pixka bat ja zuk egindako lan horiek bere fruitua eman duela ikustean? Egia esaten nahi bali batzu beti ere urduritasun puntutxo bat ematen dit, ez? Azkenean, ez dakit, zure txikitxoa da, eta bueno, maitasun handiz egindako zerbait da, eta beti pozez jasotzen dut, ez? Norbaitek ikusten duenean, ja, zabalkundea jasotzen bali madu, ja, hori ja pozgarria da. Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Saria jaso zenuen 2021 eta orduan hasi zinen pixkanaka dokumental hori garatzeko bidea egiten, eta tartean ezagutu zenuen Ane Miren, hementxe duzuna, nola ezagutu zenuen, nola izan zenuen bere berri? Egia esaten ebali duzu ikerketa bidez izan zen, egia da emakume askoren izenak jaso nituela, egia da baita ere, esango dugu, 3. atal bat bildu dudala laburmetraian, eta da Kemenez Blai, nolabait, eta hori dira aitzindariak izan diren emakumeak, hasiera batean ez nuena pentsatzen, baina Ane Miren eta Maritxu eta bestelako emakume batzuk ezagutu nituenean, erabaki nuen 3. ataltxo hau sartzea, iruditzen zaidalako, emakume aitzindariak izan diela, abenturan, surfean edo bestelako momentu ez, askotan, bidea ireki diotenak beste menadori batzuei. Eta horregatik ezagutu nuen Ane Miren, eta ezagutzen girean, da ikusi nun zenbat ekarpen zeuzkan proiektuari begira eta asko zerara atago, eta, alaxi izan zen. Orain, Ane Mirenek entzuten ez gaituela, zer moduzkoa izan da berarekin lan egitea, erreza izan da? Zoragarria, oso errexia, zoragarria. Beti ere telefonarekin pendientez, nahiko nomada dela esango nuke, orduan, hori elkarrezetak egiteko garaian eta zortez hemen harrapatu dut, baina badabilela joan etorrian beti, uretan, alde batetik bestera, eta hoixe. Eta Ane Miren, zuretzat zer moduzkoa izan da dokumentalean parte hartzeko esperientzia? Oso polita eta oso erresa. Anek dana oso asko erreztu du, eta beti sentitu naiz bere egin dizkidan elkarrizketatan da, edo grabaketetan oso, goxo, zaindua eta oso ondo sentitu naiz. Ane Zulaika, 33 urteetako donostiarra, komunikazioan graduatua, artxibo gradundokoa egin zenuen Elias Kerketa Zine Eskolan, eta hortik etorretako hausnarketatik dator ikusentzunezko hau. Ane, ze historia kontatu nahi izan duzu? Begira, bani Elias Kerketa Zine Eskolan hasi nintzen zuk esan duzun bezala, bertan ikerketa taldetxo batean nengoen, zinema artisabak deitzen zana, eta zinema amaterra ikertzen genuen nolabait, profesionala etzen bestelako zinema hori, ez? Hor, artxibo askotaz maite mindu nintzen, baina nolabait gehiengoak erakartzen ninduena ziren itxasoarekin erlazionatuta zeuden irudiak. Eta haratago joan nintzen, eta nire buruan zinegile horiek ikertu nituen, zinegile amater horiek, gizonezkoak ziren, orduan gizonezkoen begirada ikusten nuen nolabait, baina niri erakartzen ninduena zen, emakume asko ikusten nituela bertan, irudi horietan, protagonismoa zeukatenak, baina horien ahotsak edo nolabait, ez nituen jasoak, ez? Eta hor kezka edo, interes bat sortu zitzaidan, eta Eusko Ikaskuntza eta Laboral Kutxa, gazte sarira aurkeztu nintzen, eta hortxe hasi izan nuen bidea, beraien laguntzarekin. Beraz, irudiak topatu zenituen, baina haien ahotsak jaso nahi izan dituzu ikusentzunezko honetan, zenbat emakume elkarrizketatu dituzu? Eta haien gana iritsi zenean, Ane, prest gertu topatu dituzu, haien bizikizunak, kontakizunak plazaratzeko? Begira, prozesua izan da oso aberatsa, zenetanik hasierako irudi batzuk banituen,
baino horietariko asko ez ditut erabili, eta gero prozesuan jaso edo bildu ditudan beste asko agertu dira, ez bakarrik zinema artxiboak, baita ere, argazkiak eta bar, ez? Orduan, badaude iturri ordezberdinak prozesuan nolabait elikatzen joan direnak. Emakumezko asko elkarrezketu ditut, batzuk agertu nahi ez zutenak ere, beste batzuk bagian komunikatiboki zailtasunak zituztenak, beste batzuk memoria ez zutenak guztiz, ez? Eta hor sartzen zen, momentuaten baloratu nuen baita ere, ez? Fikziozko puntito bat eman edo ez, orduan, gerora auto batzuk egon dira noski, baina saiatu nahi zalik eta fidelena edo, ez dakit nola esan, nik hartut proiektu hau lagin bat bezala. Eta lagin bat bezala dela esaten duanean da, aitzaki bat gaien buruz hitz egiteko, plazaratzeko, eta hortik sortu daitezela beste diskurtso edo begira asko, edo, kundadila, nolabait bizi hartzen. Jaizkibeleko kostaldea asko juten ginen eguna pasa, eta narrantza egiten, edo lanpernak eta bila, eta horrela, eta batzutan arraunea. Arrauna pilo bat egin dugu, herri hontan. Nik uste ez dagoela, emakumerik arrauna ez duna egin. Bate ginen errenteira. Eta errenteian, un éxito terrible. Claro, neskako eskorra gainea denak. Arraunian batelikuakin. Eta, ez dakizu, eskuak larrotuta. Eta, zatkan, egin behartzen indarra nahi eta nahi ez. Askotan entzun ditugu itsasoko emakume langileen testigantzak. Zure dokumentalak zer berritasun dakar, edo zer aportatu nahi izan duzu zure dokumentalarekin? Berritasun baino gehiago nik uste niretzako garrantzitsua zena, bazen nolabaiteko testigantza propio horik jasotzea, hau da, ez nik jaso eta gero nik erredaktatu noski badagoela edizio lan bat eta aukeraketa bat eta barre, baina nahi nuen nolabaiteko beraien ahotso horiek entzunak izatea lehenengo pertsona moduan, ez? Hori izan da nolabait garrantzitsuena, niretzako, importanteena, nahi. Eta gero, askotan entzun izan dugu, itsasoari lotutako emazten amen edo langileen lanak, ezta? Baina hor, aisialdia zere aritzen zara zure dokumentalean, kirol eta aisialdirako tarteare bazutelako itsasoa baliatuz, alor hori ez da hain ezaguna behar bada, ezta? Bai, eta niretzako hori hasieratik izan da garrantzitsuena, zen eta, nik etxean bizi izan dudanagatik eta bar, eta ikusi eta ikertu dudanagatik, azkenan itsasoa izan da beraien bizitzaren parte oso garrantzitsu bat. Ez bakarrik lanean, zuk esan duzun bezala, ez bakarrik ogibide gisa, baita ere aisialdian, kirolean, eta oso kuriosa izan da, zen eta nik hasieran nolabaiteko etiketa batekin joan nintzen, ez? Bakoitza elkarrizketatu behar nuenean eta konturatu nintzen, lanean ari ziren saregire horiek adibidez baita ere disfrutatu dutela itsasoaz beste modu batera, ez? Eta gainera ere kirolariak izan direla. Naiz eta beraiek iaia ez konturatu edo lehenengo galdera horrekin, igual arrotza sentitu edo orduan bai bilatu ditut kirolariak, baina gero bai izan da nolabaiteko nahasketa, ez? Ez dut muga jarri nahi izan bat edo bestean. Baina atzera joaten ziren, kirola egitera ere bai, arraunean aritzera ere bai, ezta? Eta orain ari zara zure dokumentala herrizarri aurkezten, zer nolako harrera izan du? Oso polita izaten ari da, bai, hasierako prozesua esan duan bezala oso aberatsa izan da, baina oraingo areta gehiago, ez? Zen eta azkenean bada, ez, gizartearen eskura nolabait hori uztea, eta elkarrizketa desberdinak sortzen ditu gainera, ez? Topagune batean egin genuen protagonistekin proiekziotxo bat, gero izan da proiekzio hori ikusi eta gaur egungo kirolariekin beste elkarrizketatxo bat, beste bat izan da inungo solasaldirik gabe bakarrik ikusleekin nolabaiteko trukea partekatuz, eta bai, egia esan oso pozik nago eta beratxe izaten ari da asko ikasten nahi naiz oraingo fasean ere bai. Eta nezen izan da gerturatu dan publikoaren soslaia. Nolabait ere gertutik bizi izan duten emakumezko hoiek, agian gerturatu dira ere belaunaldi berriak, familiak, zer gogota hoietan ere,
osteko elkarrezketa horietan ere, zeintzuk izan dira izpideak ere? Politenetarikoa gertatzen nahi dena da, truke asko dagoela oso publiko desberdinean, ez? Eta ez dira emakumezkoa bakarrik gerturatu, gizonezkoek baita ere, pues beraien ikuspegia badaukate, eta gehien gustatu zaiena nolabait nik uste izan dela, edo gehien entzun dudana izan da naste hori, ez? Bai aisi, kirol, hori egin zaie desberdina nolabait, eta ni oso pozik horrekin zen, eta helburu nagusietako bat bazen hori, ez? Nolabait, ikuspuntu desberdin hori barne hartzea. Ane, miren, elkarrizketaren hasieran entzun dizkizugun abentura eta itsas zeharkaldi horietako batzuk lotuta daude Pasaiako Albaola itsas kultur faktoriarekin. Zu bertako voluntarioa zara. Eta orain, txokolatezko baleontzia egiten ari zarete? Horren berri izan dugu, eta... Bai, hasita daude ja. Gainea, Albaola bizitatzea juten direnak, ikusgai dago, zirkuitoren barruan sartuta dago, eta momentuz, nik ikusi danatik, oraindik egiturarekin nahi dira, eta ez dira txokolatekin, hasi, azkeneko pauso izango dela, baina, bai, antxe dago, eta ikus daireke bertan nahi dielako lanean, bai. Gogotsu gaude, txokolatezko belauntzia hori uretara nola ateratzen den ikusteko, eta gero jan egin beharko da, edo ez dakit, edo agian. Zeharkaldi bakarra izango da, ala? Bai, ez, urtu egingo da txokolatea, imaginatzen dugu. Pues ez dakit, imaginatzen dut hor egingo zituztela, denon burutazion da galdera pila, galderak eta galderak, baina, aztertuta egongo da. Urtu, ura ez dago oso beroa momentu enten, eta, ez dakit. Galderak eragiten ditu, kezkak eta zalantzak ere bai, eta horregatik da interesgarria, horregatik da erronka bat, ez delako bat ere ohikoa, txokolatezko belauntzi batekin, eta horretan itxasoratzea, ze gauza interesgarria eta bitxia. Ikusiko dugu, hori izango da Euskal Herrian itxasoak emango duen urrengo argazkietako bat, orain arte eman dituenetako asko, esan dugun bezala, Ane Zulaikaren dokumental horretan topa ditzakegu, 2001an irabazi zuen Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Gaztea saria, datorren astean ezagutuko dugu, irati, nork jasoko duen aurtengo saria. 5. edizioa izango du sari honek, eta orain arte bezala gizarte zientzien alorrean diharduten gazte edo gazetalderen batek izango du sari hori jasotzeko aukera. Irati, zer irabaziko du edo zer eskuratuko du sari horren irabazleak? Bai, hain zuzen, Anek izan duen aukera bezala, urtebeteko epea izango dute beraien proiektua garatzeko eta 6.000 euroko dirusaria proiektua garatu alizateko. Ta Gorka, aurtengoak ere ez ote du Kresa Lusainek izango? Hori da, emakumeak belai dokumentalak bezala, ezta? Adibidez, izan ere, dokumental horrek eta aurreko lan sarituak itsasoari lotuak izan dira, iazkoa Imanol Zubiauzek irabazi zuen, 33 urteko Zumarragarra da bera, eta Bitxini izeneko proiektuarekin irabazi zuen saria. Pitgin proiektua 16 eta 17. mendeko Euskal Balezalen eta Islandiarren arteko harremanetan oinarritzen da. Batez ere, merkantaritzatik sortutako Pitgin deitzen diogun pronto hizkuntza batean. Pitgin hau hizkuntza ezberdinak edo gehiagoko hizkuntza ezberdinak dituzten taldeak elkartu eta haien arteko beste hizkuntza edo proto hizkuntza berri bat sortzen denean esaten diogu. Beraz, kasu honetan, Pitgin Eusko Islandiarra hartzen da ardatz nagusi bezala. Hizkuntza honen erabileraren partaide gisa, fiziozko pertsonai baten oroitzapenak argazkigintza grabatu eta bideo ezberdinekin sortuko ditut. Nolabait Marillen honen bizipenak edo oroitzapenak sortuz. Eta aurreratu digu proiektua ekoizpen fasean daukala, saria jaso eta urtebetera. Gainera, beste laguntza batzuk jaso ditu garapen bide berriak zabaldu baitzaizkio. Gaur egun ekoizpen fasean nago. Eusko Ikaskuntzak eta Laboral Kutxak proiektuaren hasierarako ate bat ireki zuen eta ekoizpenaren bidez idei berriak sortu zaizkit. Gainera, Euskal Balezaleak egondako Islandiar fiordoetan grabatu ahal izateko Laboral Kutxak beste laguntza bat eskuratu dit, beraz oso pozik nago eta herrikitan arajuteko. Tira ba, Ane Zulaika emakumeak Blai izeneko film laburraren egilea, eta Ane Miralles dokumental horretako protagonistetako bat, eskerrik asko bikote! Eskerrik asko zuei. Eta irati datorren astetik aurrera beraz jakingo dugu nork irabaziko duen edo nork irabazi duen 2023ko Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Gaztesaria. Itsasoarekin loturarik izango du. Oraingoak ere, aurrekoek bezalaxe. Ikusiko dugu. Hori da. Gero arte irati. Ondo izan.